Gaurkoan gure hizkuntzan alde, urnietan elkartu gara. Zer litzateke gure herria, euskerarikan ez bada. Merezi duen erabilera emateko garaia da. Orain euskerak behar baituta, hemengo guztin bultzada. Ez da normala, normaltasunez erabiltzea erdera. Ohitura hori aldatzeko da, euskeraldia aukera. Beti euskaraz hitz egiteko, egin daigun saiakera. Denok batera elkar mugituz, zabalduz erabilera. Euskeraz lehen hitz egiteko, sartzen zaigu guri duda, eta zalantza horiek kentzeko, euskaraldia heldu da. Ekimen hori sustatzeko du 11ko ardura, honen laguntzaz ea gerora mantentzen dugun ohitura. Hemen euskeraz bizitzea da gure ametsetan nahia. Horretarako euskerarekin behar dugu guk engaia. Aurrerantzean beldurrik gabe, euskeraz gaitezen saia. Urte guztian ospaliteke, euskeraldiaren jaia.